Haupa Aitor, zer? Kaixo nere, zera, zuek neguan eskiatzera joaten zarete, ezta? Bai, zeba? Ez, geu ere pentsatzen ari gara eta datorren neguan joatea. Guk ez dugu sekula eskiatu, baina umek probatu nahi dutela diote eta horregatik deitu dizut, apur bat informan azazun. Ba, gu luz ardi denera, joaten gara, Frantziako Pirineoetan. Ezagun egingo zaizu agian, Frantziako turra pasatzen data, handik batzuetan. Bai, egonda nago. Turmalet ere hor inguruan dago, ezta? Bai, gu normalean, ostiralean, arratsaldeko 5 joaten gara. Lanetik irteten naizenean. 3 orduko bidaia denez, 8 izaten garaan. Horrela, larun bat eta igandea eskiatzen eman alditugu. Eta zer egoten zarete, egun osoa eskiatzen? Bueno, aldugun guztia, aprobetxatu egin behar da. Baina pistak zabalik daude 9 lauterdietara. Gu maneatzen garenerako umeekin eta 10 edo 11 joaten gara. Ta gero pistak itxi arte egoten gara. Eta zer egiten duzu arratsalde osoan? Aspertuko zarete? Bai zera, etxera joan, dutxatu, bazkaldu, arropa lehortzen ipini, umeek bitartean ikastolako lanak egiteko aprobetxatzen dute. Ez pentsa, aspertzeko denbora askorik dagoenik. Gero 8 arte edo, eguraldi oso txarra espada behintzat, zerbeza batzuk hartzera joaten gara. Bueno, ea animatzen garen, umeak behintzat kapar ederra ematen ari dira. Esango didazu. Ondo da, eskarrik asko, agur. Agur bai.